akzioa da ardatza herri mugimenduarentzat. Akzioaren bitartez erakusten du indarra, eta akzioaren bidez komunikatzen eta eragiten du herri mugimenduak. Hizkuntza gatazka botere gatazka da, eta eragile bakoitzak eskura dituen botereguneak erabiltzen ditu bere helburuak lortzeko. Euskalgintzak urteak daramatza ekintzen bidez, herritarrak mobilizatzen, eragiten eta normalizazioari lekua eginez. Saio honetan, euskalgintzaren ekintzailetasuna aztertuko dugu. Etorkizunean eraginkortasuna handitzeko helburuz beharko lukeen aktivismoaren eztabaidari arreta berezia jarriz. Lorea Agirreren eskutik emanen diogu saioari hasiera. 19. korrika bukaeran plazaratu zuen testua ardatz hartuko dugu. Lorea, eskuratu dugu korrikako bukaerarako idatzitako ura eta irakurriko dizkizut pasarte batzuk. Aipatzen zenuen, kontua ekitea da, egitea, egiten duguna gara, izatea egitea da. Zer da egin behar duguna? Bueno, egin behar duguna da euskararen alde otutzen zaizkigun diskurso dinamika, ekintza, arau, espazio eta sistema guztiak martxan jarri. Txikian txikitik, lekuan leku, handiagoak, orokorragoak, eta uste dute beti egin dela hori, baina behar bada orain bada momentu bat edo pentsatu dezakegu edo esan dezakegu orain bada momentu bat ditugun indar guztiak eta baliabide guztiak eta poz guztia euskararen alde jartzeko, ezta? Bakoitza dagoen tokitik, dagoen horretatik eta euskarak eman diezaioken gauza honena beretzat hart beza eta zabaldu beza, ez? Aurrera goionen naiz eta aipatzen duzu, bazterretik erdira etorri, plaza erdira etorri eta lekuaz jabetu. Nola hartuko dugu erdigune hori? Bueno, jardunez eta ekinez. Eta lotxagabe hartu eta sartuz. Eta uste dute, bueno, hor pixka bat behar bada beste lerro batzuetan ere bai, baina oro har manifestu osoan edo, ez? Alduntzeaz hitz egiten dela, ez? Osea, esatea gure buruari bagatoz eta bagean hor, ezta? Eta arajun eta egin euskeraz edo egin beharra pentsatzen dugun hori, osea, gure buruei baimena eman pentsatzeko eskubide dun izateko eskubidea dugula. Bai? Zerbazuan pentsatzen dugu, bai, eskubidea bat dut, baina ez dut, baina eukiko tenuke edo, bueno, bai, joan, eta joan, ba, pixka bat, da aldarri bat baita ere agian txokokeriatik edo getotik irtetzeko. Aipatzen duzu ere bai, mugitzen ez denak ez ditu kateak sentitzen. Euskaldunok badaukagu herri zapalduaren kontzientzia hori? Eta gehiago, belaunaldi berriek? Bueno, esaldi hori Rosa Luxemburgorena da. Eta, ah, ez da zurea. Ez, esaldi hori Rosa Luxemburgorena da. Zuki datzia pentsatzen nuen. Eta ni oso Rosa Luxemburgo zalea naiz, bai. eta horregatik propioki sartu nuen hor. Bueno, Rosarena delako eta bestalde batetik ere bat egiten dudalako. Eta, bueno, esaten duen hori ederra dalako gurera ere ekartzeko, ez? Orduan, mugitzen ez denak ez ditu kateak sentitzen. Bueno, ba, hori da, oraintxe esan dizut emakumeok badakigu zerbait, ez? Ez emakume izateagatik, dakigu emakume bezala ba, urrats bat aurrera emateko ausardia hartzen duzunean. Alegia, pixka mugitzen zarenean kontuatzen zara, ostra, baina nik hainbeste kate ditut? Pentsatuz katerik ez dagoela, ez? Kateak badaude. Bueno, ba, pixka bat menperakuntza egoeretan, dela genero gatik, dela hizkuntza gatik, dela klasea gatik, dela, bueno, mila kontu gatik. Batzutan goxo zaude edo pentsatzen duzu hori da tokatzen zaizuna edo naiz gehiegi astinduko ez dute borrokan hasi nahi, ez? Orduan esaldi hori horregatik gustatzen zait. Gaur egun kontzientziarik bate dugun iztun garen heinean menperatuak gaudela. Nik uste dut gero eta gutxiago. Nik uste dut gero eta gutxiago edo badagoela diskurso bat indar hartzen nahi dena. Alegia, zu hiztun minorizatu bazara, hiztun minorizatu zaren heinean hiritar gisa eta hiritar diodanean da eskubide sozial, administratibo guztiak eukiko lituzken pertsona edo sujetu gisa, hiztun minorizatu izan da, hiritar gisa hainbat eskubide ukatuak dituzu. Bai? Ezin duzulako euskararekin, zure hizkuntzarekin,
hainbat eremutan sartu, ate izten dizutelako, esaten dizute ez, epaitegian ez, lan munduan ez, hemen ez, eta hainbat tokitan ez, beraz, zure eskubideak egikaritzeko, momentu batean euskara arazo bada, ez da. Bueno, hori errealitate bada, orduan, ni pertsona zuri bezala, hegemonian nago, badakit. Inkluso menperatzaile izan naiteke. Emakume bezala, enaiz menperatzaile. Eta hiztun gisa, menperatua nago, ez? Orain diskursoen nasketa honekin eta pixka bat dena libre eta gauzak nastutzen dien honetan, ba, justu kontrakora iritsi gara, ez? Hiztun minorizatu zaren hori, zara baztertzailea, zara inposatzailea, eta bueno, hor dago, nola esaten da, salto mortal irukoitz bat edo laukoitz bat egina, horra diskurso horretara iristea. Irutzen da diskurso hori batzuetan sinistu egiten dugula. Eta horregatik goaz, plazara beti beldurrez. Beti, ahi utziko diazu euskera zitz bat esaten edo, ahi barkatu, barkamena eskez. Oso goza femininoa bestalde baita ere, barkamena eskatzeren. Eta uste dut, kontrako egin behar dela, plazara irte martzarela, ez arrokeriz, baina bai arro, eta zure lekua, eta zure eskubidea hartuz. Menpeko izateari utzi, eta ahalduntzea da kontua. Eta jarraitzen zenuen, euskaldun gisa ahalduntzea, herritar gisa ahalduntzeko. Baina bide horretan zer gehiago, eta hori da niri pertsonalki interesatzen zaidana, edo ni nolabait unkitzen eta mugitzen nagoena, ez? Euskera hutsagatik, edo euskera den prozesu eraldatzaile kontrakulturala, bueno, esan nahi dut status quoaren edo linguistikoaren kontra edo eraldatzera datorren prozesu bezala, eraldatzera eta hobetzera datorren, demokratizatzera datorren, justizia soziala ekartzera datorren prozesu bezala, ba uste dut prozesu horretan zuzeu aldundu egiten zarela. Herritar gisa, ez bakarrik euskeraz hitz egiten duzulako, baizik euskeraz hitz egiten duzun aldiro justizian herritar gisa eta hiritar gisa alduntzen ari zara. Eta beste batzuri atea irekitzen ari zara. Orduan niretzako euskararen prozesuan nik ikusten dudan lekutik, badakit guztiek ez dutela hori ikusten, baina niretzako hori oso interesgarria da eta erabat baliagarria da, ez da. Osea, balio dizu euskarak hiritar burujabe bat izateko. Euskara plaza publikoan jokatzen da. Plazan eta euskaraz arilkatzen da elkarbizitza. Plazan eta euskaraz borrokatzen dira injustiziak. Plazan jartzen da frogan demokrazia. Bai, hori da. Nik uste dute euskalduntze prozesua, euskararen normalizazioa prozesu demokratiko badela. Eta beraz, hemen eta gaur, herri honetan, demokraziaren, esango dugu, demokrazia maila, ona, txarra den edo, bai, kotoiaren froga egingo bagenio, hainbat lekutan pasabarko genuke kotoia, baina horietako bat ezinbesteko da euskararen kotoia. Eta beraz, demokrazia bat euskararen kotoiaren froga pasatzen ez duena, ba, demokrazitik eremu batzuetan mentzat oso gutxi du. Oso ongi, eskerrik asko. Zuri. Nafarroan, euskaltzale asko ari da eragiten euskararen alde. Nola ari dira norbanakoak? Ze aukera ditugu herritarrok ahalduntzeko eta eragiteko? Gure eguneroko bizitzan, zer egin dezakegu euskararen normalizazioaren alde? Kaixo, Nabel! Zertan zabiltza? Elios! Beira, ba, nire euskararen aldeko akzioa egiten. Ados, ederki. Begira, eta ja, hementza dela, galdera batzuk egingo izkizut, eh? Zongi. Hola, akzioaren inguruan eta. Herri mugimenduak akzioa izan du, ba, bere aldarriak indartzeko eta ikusgarri egiteko modu bat. Eta nola baloratzen duzuzuk euskalgintzak garatu duen, ba, aktivismoa? Bueno, egia zan euskalgintzak berezko gauza daukala da jarrera aktibo bat edukitzea. Zan nahi dute, eta gaina nik askotan, eta blog batean idatzi nuen pixka bat ere lehenengo euskarazko liburua, Bernadette Etxeparerena, ez zela izan ere literatura egiteagatik, baizik eta euskara literaturaren munduan jartzeagatik, ez? Orduan euskalgintzaren berezko izaera da aktibo izatea, eta orduan horretan jarraitzen dugu.
manifestazioak egiten ziren, elkarreteratzea, gaur egun performantzak, lidapak, ze iritsi da? Akzioa berpentsatzeko unea edo? Bai, noski, bai, eta pintadak egin dira, seinaleak ezabatu eta denalakoa, eta momentu sustu eta alakoak ere mantentzen direla manifestazioak, gero eta gutxiago, egia esan, ere egoera aldatu da, zentzu batean, eta egia esan, bai, gero sortu dare komunikazioarekin beste kontu batzuk, lidapak eta alako kontuak, eta orain, bai, bilatu behar dira modu berriak, jado ere egia esan, kexak, salaketak edo aktibazioa egiteko ere telefono aplikazioak daude, ez? Behatokiak ere aterazuen bezala, orduan ere argi dago gauza berria pentsatu behar direla. Elios, hitz egin daiteke aktivismoaren alor kolektiboaz eta individualaz? Bai, noski, bai, bai. Ni gustute norberak daukala jarrera aktibo bat edukitzeko aukera eta badago garatzeko tarte handi bat. Bai, ni saiatzen naiz pixka jarrera aktibo bat edukitzen nire bizitza. Hori galdetu nahi nizun zure jarreraz. Bai, nire bizitza pertsonalean, bai gainera garapen bat izan duena eta gainera ziurrenik ez da izango ez da inolaz ere eredugarriena, ez da aktiboena, ez ezer, orduan badago ere izateko edo ez izateko eta gero garatzeko aukeran diak. Eta zuri zer gidatzen zaitu, nola jokatzen duzu? Bai, egia esan gainera ni sartu nintzen euskararen munduan ere euskara ikasi nuen euskaltegi batean, orduan hor hartzen zara jarrera aktibo batekin eta ja bi hamarkada baino gehiago pasa dira. Bai, ikusten da gainera azken urteetan nola aldatu dudan bizitza, ez? Ana dute incluso bueno, goizeko urrats txiki batekin, ja ez berria egunkaren arpidetza daukat etxean, lehen ez neukana eta irutzen zait urrats ezinbestekoa, egunerokoa, eta joaten banaiz Iruñeko taberna batean, eta zazpi egunkari barra gainean, eta ez badago euskarazko egunkaririk, ba, horren gaino jarrera bat hartzen saiatzen naiz, ezin dute, hori izo dute, egiten ez denare egitea da, hori ongi ikasi nuen, eta ni uste dut egunerokoan, eta kasu guztietan ere egiten dut, jarrera aktibo bat, eta askotan ere aldarrikatzen ditugun kuotak, esan nahi dute zinemarako edo incluso beste kontu askorako euskarak eduki berriko kuota edo katalanarekin egiten bezala saiatzen nire bizitzan, naiz ta pixka bat ere zure bizitza arautzea eta hala, baina ezin bestekoa da. Esan nahi dute bai etxean jartzen dugun musika, etxean irakurtzen duguna, egiten ditugun aisialdi jarduerak eta bar, euskarak eduki behar dugu bere tokia nagusia normalean eta bestela jai. Ze bide dauka euskaldunak ahalduntzeko? Zein da edo noiz esan dezakegu ahaldundu garela? Ze konsumitzen dugun, ze aizialde egiten dugun, ze jarrera daukagun guk poterea dugun tokietan ere, zen azkenean poterea azaten denean. Nik nire bizitza normalean ere, guraso elkarte batean nago, kultura elkarte batean nago auzoan, auzokideekin aritzen naiz, plazan beste 11 familiarekin, beste ingurune handi batean, jarrera eta neurri zehatz asko hartzen alditugu. Zehartzen ez badira, normalean euskararen kalterako dira. Hori da. Eta gero beste jarrera asko hartzen dira ere desegokia direnak ere, esan nahi dute euskararen alde egin nahi dugu, baina... Euskararen alde egin nahi dugu esaten duzula, etortzen zait, Baskoentzaren legea sortu zen momentuan, euskalgintza kanpoan egon zen lege hori aldatzeko eskatuz. Eta gobernuaren aldaketarekin, itxaropen handia zegoen lege hori aldatzeko, baina ez da lege hori aldatu. Eta hala ere, euskalgintza ez dugu kalean ikusten, zer gertatzen da? Bai, hor ez dugu asmatu oraindik ere, ez gobernuarekin pixkat beste bide batean jartzen, eta kalean ere ez dugu asmatu pixka bat ere aldaketa jartzen bide horretan. Uste dut saiakerak egin direla eta egin behar direla, bai, kasu honetan legearen aldaketa eman dadin. Bai, bai, asmatu behar dira ekintza berriak, ez dakit argi dago manifestazio gehiago egin behar direla, agian bai, baina argi dago asmatu behar dela pixka bat ere egoera... Zure ustez, ze zaugarri izan beharko lituzke 21. mendeko aktivismoak? Bai, nik uste dut formula zaharrekin ere asko dugula egiteko, eta da, konzientzia hartzea, existitzen diren tresnak ezagutaraztea eta bian jartzea, eta bar, egiten dira saiakeran, nik uste dut behatokiak daukan euskararen telefonoa, tresna zaharra da, lehen aipatu dut telefono aplikazio batera iritsi dela akuileri zenarekin, baina nik uste dut euskal komunitatean oroar, askoz gehiago erabiltzen aldugun tresna da, nik erabiltzen dut, garaipen asko izan ditute, ez gainera, kesa jartzen dituzu, baina bueltan etortzen dira atzerriko enpresen erantzunak eta normalean barkamena eskatuz, eta zakizzer, edo, ere zorion
mezuak ere larazi ditut, eta ez dut uste oso erabiltzaile aktiboa naizenik. Bai, eta beti saiatu naiz inguruan eta oro har euskalgintza, ez, euskaren telefonoaren tresnarekin, ba, jarda, abia daitekeela bide bat, esan dut beste 100 batek egingo balute eta egiten da, eta berez gainak keixa kopura handitzen da, eta barmen, ustuta ez, tresna horrekin, pixka beste 100 batek beste 10 bat aldiz erabiliko balute urtean, hori alde batetik, eta gero egiten dira saiakera, ez, administrazio euskara taldeak hemen Nafarroan badauka hildo bat biti, ikustarazteko pues, ze zinema dagoen euskera ze leku batean eta bestean. Horrekin nahi ez oso, oso bide txikiak indela. Nik irudikatzen dut igual Plataforma per la Llengua hor Katalunian dagoen bide hori niztut hortik urrats batzuk hartu direla Euskal Herriko euskalgintzan, baina berez hildo hori ez dela garatu. Masongi. Lagunduko diazu bukatzen? Ederki. Bai. Bai. Venga. Zuk edo nik. Zeuk, astindu. Zeuk, nik? Bai, segizuk, bai. Eskuak ez dituzu zikindu nahi, eh? Hori da. Bale, bale, bale. Lekuko. Komeni da, Euskal Herriko esperientziez harago, beste herri batzuetan nola antolatu diren jakitea. Izan ere, besteen esperientziak ezagutzeak, iradokitzaileak izateaz gain, eredu organizatibo interesgarriak eskain dizazkiguke. Plataforma per la Llengua talde katalantzalea, aspaldi ari da katalanaren normalizazioaren alde akzio interesgarri bezain ikusgarriak egiten. Herri katalana beti izan dugu gertu. Eta beren esperientziak baliagarriak izan daitezkelakoan, ordenagailu bidezko komunikazioa egitea bururatu zait. Ea nola moldatzen nahi zen, eh? Kaixo, Oskar. Hola, Anabel, gracias por convidarme. Plataforma per la Llengua ezagutu nahian gabiltza. Zer den eta zertan ari zareten jakin nahiko genuke? Bé, la Plataforma per la Llengua és una ONG, nosaltres ens agrada dir que som l'ONG del català, que té més de 14.000 socis, 24 anys d'història, i que el nostre propòsit és aconseguir que el català i els catalanoparlants tinguem els mateixos drets que els parlants d'altres llengües d'Europa. Hem de tenir en compte que, en contra del que moltes vegades se'ns vol fer creure, el català no és precisament una llengua petita. El català té uns 10 milions de parlants i, per exemple, hi ha 11 llengües oficials de la Unió Europea que tenen menys parlants del català. No és que la mida ho sigui tot, evidentment totes les llengües tenen la mateixa dignitat independentment del nombre de parlants que tinguin, però com més nombre de parlants tens, més afavoreixes els mercats que puguin fer coses en la teva llengua. Ze dinamika arrakastatxu eraman duzue aurrera? Bé, en 24 anys hem tingut molts resultats positius, des d'incidir en aspectes legals, per exemple, darrerament en aconseguir incidir en el Codi de Consum de Catalunya, fins a aconseguir que productes de gran difusió com el catàleg d'IKEA i el web d'IKEA estiguessin en català, facilitar que telèfons mòbils tinguessin el menú en català, aconseguir millorar l'etiquetatge de molts productes al català i moltes, en fi, durant 24 anys, no us podeu imaginar, hem aconseguit molts resultats positius. Oskar, zeren arabera aukeratzen dituzue ekintzak? Bé, les decisions de les campanyes que duem a terme es basen, per una banda, en el que nosaltres creiem que són els dèficits més flagrants que tenim com a parlants d'una llengua, el català, i d'altra banda, en l'actualitat, moments que, per exemple, darrerament s'està atacant el model d'immersió lingüística a l'escola. Això no és que tinguem un dèficit com a llengua, sinó que és un model d'escola que funciona, que està avalat pels experts del Consell d'Europa i que, en canvi, en els darrers anys s'està atacant molt. I, d'altra banda, l'altre criteri per triar campanyes és on pensem que el català està en situació més deficitària. A vegades és justícia, a vegades és etiquetatge, a vegades és integració. Llavors ja depèn dels estudis que anem fent i d'on ens sembla que podem incidir i aconseguir resultats que millorin la situació de la llengua. Zer dute comunean aukeratzen dituzuen ekintza horiek? Bé, les característiques comuns és que tot està, diguéssim, molt ben estudiat i molt argumentat. Quan reivindiquem algun aspecte de la llengua que no està prou bé és perquè sabem que en altres situacions semblants està bé i que, per tant, no és una qüestió de mercat, no és una qüestió que no es pugui solucionar d'una o altra manera si hi hagués la voluntat.
Llavors és diferent com actuem quan actuem, diguéssim, pressionant governs i organismes oficials o quan actuem fent campanyes de carrer. En les campanyes de carrer el que mirem és que siguin sense buidar-les de contingut, evidentment, el contingut, la reivindicació ha de quedar sempre clara, però que siguin, per una banda, cridaneres a la vista, que els medis de comunicació i la gent que hi participa trobin que és algo innovador, que és algo divertit i que té un sentit fer-ho. Nola jokatzen duzue herritarren parte hartzea sustatzeko? Bé, a Plataforma per la Llengua tenim, no sé si ho he dit ja abans, més de 14.000 socis, i a més tenim socis, diguéssim, són els que paguen la quota, com a totes les entitats. Aquests socis n'hi ha que col·laboren més activament, n'hi ha que només paguen la quota i prou, i després tenim un grup també important de gent que, tot i no ser socis, reben la nostra informació i participen de manera regular o esporàdica, segons el cas, en les nostres activitats. Nosaltres fem crides via xarxes socials, via els nostres canals de comunicació habituals, per exemple, en les diferents accions que tenim regulars al llarg de l'any, des de Sant Jordi, cap a finals d'any fem la festa de la joguina i el joc i el lleure en català, el que fem per Sant Jordi és sobre la integració dels nouvinguts, i diferents actes que fem al llarg de l'any, o quan fem algun acte puntualment, tenim comissions, segons l'àmbit que sigui, tenim comissions de treball, i aquestes comissions de treball, juntament amb el Departament de Voluntaris, fan la crida als socis i voluntaris a participar-hi. I fins ara amb un èxit acceptable pràcticament sempre, acceptable o molt bo. Zein da zuen harremana administrazioarekin? Esan nahi dut, alor politikoa eta soziala elkarlanean ari zarete? Sí, tenim molta relació amb tot el que és tant el govern de Catalunya com inclús amb les diputacions i amb molts ajuntaments. En coses estem molt d'acord, en coses estem d'acord, però nosaltres pensem que no van tot el de pressa que haurien d'anar i per això sovint hem de pressionar, demanar que facin més. Doncs moltes gràcies, Anabel. Eskerrik asko zuri, Oskar. Agur. Ari dira, ari gara. Europa osoan zehar, gutxiagotutako hizkuntzen alde lanean, asko eta asko gara. Eta horrek, poz handia ematen du. Mano orain buelta bat ematera, ea euskararen aldeko ekintzailetasuna zertan den ikustera. Zatozte nirekin. Iñaki! Aspaldiko! Claro, zein dugu hemen? Zu beti hemen ekinean, Bimuxo! Ba, galdera batzuk egitera etorri naiz. Ba, duzu tartetxo? Laguntzen ere, bai. Ondoren. Vale. Vale, venga. Truki hori dugu, zu galdera, gero laguntza. Oso ongi, Iñaki, herri mugimendua eta akzioa. Biak eskutik datoz, Iñaki. Eta herritarrak antolatu izan direnean zerbaiten kontra egiteko edo alde egiteko ere, alor guztietan, aktivismora jo dute. Zergatik gertatzen da hori? Mira, hori erreza da ulertzea. Gizartean antolatuta dagoen bezala badaude botere gune batzuk, ezta? Baditugu botere gune batzuk, instituzioetatik bertatik sortzen direnak, badira beste botere gune batzuk arma bitartez ere esartzen direnak, armadak eta horrelakoak, eta insurgentziak ere bai hor koka daitezke, eta bada beste botere gune bat da jende antolatua. Bai, jende antolatuak bere ekintzak eginez eta antolatuz alegia lortzen ditu bere helburuak, lortzen du eragitea, lortzen du ikustaraztea problematikak eta lortzen du oro har berek nahi duten gizarte aldaketa hori, ezta? Beraz, herri mugimendua eta akzioa bat dira. Herri mugimendu bat akziorik ez duena da mugimendu invisible bat, ez dagoena, ez duena eragiten, ezta? Eta zentzu horretan indibisiblea da, herri mugimenduak lortzen du boterea akzioan, eta akzioak ematen dio zentzua herri mugimenduari. Euskalgintza ez da salbuespena, eta bere sorreratik ere ikusi izan dugu kalean. Zein da euskalgintzaren akzioaren ezaugarri garrantzitsuna, edo zeintzu dira ezaugarriak? Hori, oso galdera interesgarria da, begira. Euskalgintzaren azterketa egiten balin badugu, atzera begiratzen balin badugu, konturatu gara, bere aktivismoak ezaugarri konkretu batzuk badituela, ezta? Da, nagusiki aktivismo zikliko bat, bai, korrika errepikatzen da bi urtean behin, Nafarroan 10 kilometroak ibilaldia, horiek ere urtero errepikatzen dira,
eta hori da ezaugarri bat, ezta? Ziklikoki antolatzen dira ekintzak. Hori da ezaugarri bat. Bigarrena da erlazionatua dagoela proiektuen eraikuntzarekin. Hau da, ekintza horiek danak egiten dira ez bakarrik aldarrikatzeko, egiten dira ere baliabideak eskuratzeko proiektuak eraiki ahal izateko, ezta? Hori da bigarren ezaugarria, oso nabarmena gainera. Eta hirugarrena da masiboak direla, bai? Jotzen dugu kantitatearen bila, bai? Arrakasta gainera horrela neurtzen dugu maiz. Alik eta jende gehien. Zuzena den edo ez den, baina beraz horrela egiten dugu, ezta? Ez dakit zenbat mila pertsonak hartu du parte, ez dakit zenbat mila pertsonak hartu du egin du korrika, ez dakit nondik ez dakit nora. Bueno, kantitateari ematen zaio garrantzia. Beraz, ezaugarri horiek nire ustez oso agerikoak dira. Ikusten dugunean euskalgintza zer nolakoa izan den urte hauetan, konturatuko gara horiek jaun da jabe direla ekintza tipo horiek. Ez bakarrak, eh? Badaude beste ekintza tipo batzuk, ezabaketak direla eta ez direla, errebindikatiboak izan daitezkenak. Eta horiekin batera, manifestazioak eta horrelakoak, horiek ere ziklikoak, Nafarroan badu zer esan horretaz, Baskoen zeren legearen kontra, hainbat manifestazio egin dugu, esan liteke, bueno, urtero agian ez, baina bai. Bere sortze beretik, eta orduan, bueno, da, beste realitate bat, ez da? Aldarriek izan dute espazio. Beti bilatzen genuen masa, bai, eta bilatzen genuen baliabidea, bueno, proiektuak eraiki ahal izateko. Zure kamisetari begira nago, bai. Euskaraz bizi nahi dut. Eta bai, pankartara ere bai. Baita ere, eta bai. Sortzaileetako bat ere zuzeu zara, ze bilatzen zen uten? Bai, behira, kontua da, hainbeste urte egin ondoren, bai, eta euskalgintza badu rekorrido, badu esperientzia, badu ibilbide bat egina, atzera begiratzen duzunean, norrondi batez zilegi da, norberaren buruari galdetzea, esote dugun ziklo bat erre, ezta? Noiz arte egon behar dugu korrikakin, noiz arte egon behar dugu Nafarroinezekin, noiz arte beharko ditugu baliabideak aurrera egiteko, segurazki horiek etorkizunean ere beharko dira, baina unea iritsi da aktivismoa berpensatzeko, bai? Beste akzio mota batzutara edo iristeko. Eta orduan, bere momentuan egin genuen alegin handi bat, pentsatzeko zer nolakoak, zer mezukin egituratu behar genituen akzio berriak. Ez zen prozesu erreza izan, hau dana pentsatzea, ezta. Baina azkenean, esan dezaket, erabat bete egintuen ondorio batera iritsi ginela. Eta da, aldundu behar dugula, pixka bat alduntze konzeptua ja desente gizarteratzen ari da, aldundu behar dugu. Alduntzeak ekartzen du mezuak zehaztu behar ditugula, jo behar dugula ez hainbeste mezu orokorretara edo ulertzen zailak diren mezutara, jo behar dugula benetan portaerak aldatzeko gauza izan daitezken mezu horietara. Horrela sortzen da euskaraz bizi nahi dut. Eta orduan konturatu ginen ezaugarri horiek importanteak zirela. Jartzea lehen personan, izatea zerbait zure egiten duzuna, eta behin zure egiten duzunean zure portaerak aldatzeko gauza den mezu bat eskaintzea. Hori da euskaraz bizi nahi dut. Zuk euskaraz bizi nahi dut idea zure egiten duzunean, dana da desberdina. Dana da desberdina. Euskaraz bizi nahi dudanez, ez dut onartzen euskaraz ez egotea paper hori, ez dut onartzen erantzun txarrik, ez dut onartzen, bai? Eta horrek aldundu egiten hau. Orduan garbi ikusten genuen, behar genuela momentu bat horren gizarteratzeko, eta egin zen, pankartak, eta gero bestelako euskarri batzuk atera ziren ide horrekin, baina orain momentua da akziora pasatzeko. Orain, euskaraz bizi nahi dut honek ekarri behar du aktivismo berezitu bat. Alduntzea ekarriko digun aktivismo bat. Eta uste dut horren bila joan behar dugula. Horren bila goaz, joan behar dugu edo baduzuia zerbait ere buru horretan hor? Ideak ez dira falta. Gainera konturatu ginen beste gauza batekin, eta hau, azpimarratu nahi dut, importantea delako. Zuk jendeari ematen diozunean mezu bat, idea bat, euskarri bat, eta ikusten duzunean jendeak bere egiten duela zer egin behar duen esan gabe, horrek adierazten du oso bidean zoazela, ezta? Eta suertatu zizaigun, guk hau plazaratu, eta jendea zizela, euskarri hartuta, bai eskolara eramaten, bai ekintzak egiten, libda, flashmob, bueno, egunka gauza egin ziren, inork bultzatu gabe horren alde.
soilik jendeak ikusten zuelako euskaraz bizi nahi du badala idea bat, iraultzaile bat gure portaeratan eragiten duelako. Ni ustez hor dago gakoa. Eta hori ez da erakunde batek sustatu behar duen zerbait. Erakundeek egin beharko lukete albidetu herritarrak aldundu daitezen idea horren inguruan. Euskaraz bizi nahi dut idea iraultzailea da. Oso. Eta aurrera begira, Iñaki, ze bilakara ikusten diozu euskalgintzari? Akzioaren ikuspuntutik diot. Bueno, euskalgintzak nire uste apalean gainditu behar du orain arteko aktivismo mota. Salto egin behar du beste akzio batzutara. Behar ditugu akzio batzuk pentsamenduari eragiten diotenak, akzio batzuk gizartea eraldatzeko aukera ematen dutenak, eta oro har akzio batzuk alduntzeko bidea eskaintzen dutenak. Alduntzu behar dugula esatea ez da nahikoa. Eskaini behar dira bideak aldundu alizateko. Eta hor behar dira ereduak. Oso gauza interesgarriak egiten ari dira atzerrian. Oso interesgarriak Katalunian, oso interesgarriak oro har nazioartean. Hasieran dinamika hartzen dugun bitartean ari begiratu. Eta ura kopiatu behar bada, ez da o problemari. Ongi da, buena kopiatzea ez da. Ongi da, ez da. Ez da pekatu. Ez da, egin behar duguna da, bide horretan aurrera egin, eta aurkitu bidea alduntzeko, eragiteko, eta euskararen posizionamendu, eta batez ere, idea honen errotzea sustatzeko. Ez gakoa hor dago, hor dago etorkizuna. Bueno, ba, nik lehen zer esan dizut. Lagunduko nizula, baina galderen erantzunak jasota gero. Jaso ditut, beraz lagunduko izut. Venga, egingo dugu. Tira ginen dut, eh? Venga. Beste herritar talde batzuk ere, hizkuntza zarago, beren aldarriak plazaratzeko akzioa erabili dute eta erabiltzen dute. Izanen dugu haiengandik zer ikasi. Izan ere, herri mugimenduaren ezaugarria akzioa da, herritarren aktibazioa eta bere bidez eragin nahi izatea. Hoixe da bederen feministen, intsumisoen eta ekologisten errealitatea. Ezagutu dezagun nola ulertzen duten akzioa eta batez ere zeintzu diren gako nagusiak arrakasta lortzeko. Hirukote, zuen esperientziatik eta herri dinamikaz ari garela, zein da kalearen zeregina zuen nahi guzti horiek garatzeko eta aldarria garatzeko? Feminismoaren aldetik birmoldaketa bat egiten ari dela, hortan da bilela, errebindikatzeko modu eta forma ezberdinekin, ez? Abortuaren gai honekin gure gorputza zeharkatzen zuen zerbait zenez, gure gorputza erabili genuen aldarrikapen hori egiteko, ez? Adibidez, flash move baten bitartez, Euskal Herri osoan birala egin zen flash move, ez? Iruñeko asanbladatik atera zena, eta gero ikustaraztea martxoak 8ko manian adibidez mania bukatu eta Gaztelu Plaza osoa flashmob hori dantzatzen, bakoitza pelukekin edo nahi zuen erara, bere gorputzara biltzen, eta gero baita ere egin zen mani nazionala, abortuaren aldeko mani hortan, baita ere nola paseo Sarasate pasalekua guztiz bete-beteta eta aldarrikapen horrekin flashmobaren bitartez, ez? Gure gorputzaren mugimenduaren bitartez aldarrikapen hori egiten. Lander, zuen kasuan, intsumiso zaren... Bueno, gure kasuan intsumisioa noski eman zen duela urte batzuia, ez? Bai. Kontua da, intsumisioa berez kanpaina bat izan zela eta antimilitarismoaren kanpaina bat hain zuzen, ez? Gaur egun antimilitarismoak orduan zeukan garrantzi berdina eta aktualidade berdina izaten jarraitzen du. Eta alde hortatik nik uste lortu dena dela feminismoaren kasuan bezala transversalitate bat. Hau da, ez dela bakarrik ekintzaileen arazo bat edo ekintzarako gai bat, baizik eta gizarte osoari dagokigun esparru bat, ez? Eta orduan, antimilitarismoaren arrakasta lortu duen esparrotariko bat da transversala egin dela eta hainbat eta hainbat borroka esparru diferentetan antimilitarismo presente dago, ez?
Gero insumisioari pizka bat itzulita eta horrela, ba, insumisioa borroka publiko eta kolektibo bat izan zen, eta hori izan zen gure borrokaren ardatza. Baita ere, arrakasta eduki zuen hainbat eta hainbat motiboengatik, baino lortu zelako ere bai gizarte osora hedatzea borroka hori, ez? Lander, zuena agian pixkat gazteagoa esanen dugu dela, zuen mugimendua, baina zure, zuen kasuan... Bai, gure kasuan... Lander ez joan, barkatu, Lander. Bai, gure kasuan... 2000 eta bigarren inguruen hasi zen borroka bat da, eta erran dezagun 2007 akitu edo standby akitu modu batean galdutzen borroka bat da. Eta bai, aipatu duzun karriken importantzia gure kasuen erabatekoa izan zen. Hasteko, ba, kasu hartan edo momentu hartan zeuden, Baztango udalean zeudenak, ba, proiektuaren Magnesitasek Baztango herri lur edo komunal batean egin nahi zuen arrobiaren alde zaudelakoz, eta borroka, olako borrokatan, ba, medio haunitz erabiltzen dire, alik eta neurri haundienean gelditzeko, ez, erabili daitezke ba, instituzioetatik, erabili daiteke judiziala, baina gure kasuan importantena izan zen inongo dudik gabe, karriketako borroka irabazi eta karriketako presentzia esker irabazi zen borroka bat. Udaletxe, aipetu duten bezala, udaletxean alde edo hobekiago erranta kontrakorik egon gabe, ba, karriketan irabazi zen borroka izan zen, 2006 urtean arrobiaren kontrako manifa bat izan baztanen, 2800 persona atraginen karriketara, aziendekin, banderolekin eta koloretako eta baztanen inoiz izan den manifaik handiena inez. Hortik urte batera, ja, erreferenduma edo herri galdeketa eskatuz bigarren manifa bat ingin nuen, eta hor ere bertze 2800 herritar inguru atraginen karriketara berriz, eta egierran egunerokoan izan ginen mobilizazioak, gure karriketako presentziak, ekologisten, nekazarien, borroka desberdinetakoan ibiletako jenden arteko sinergiai esker, ba, lortu zen halako seguraski ere edo nik ezagutu duten neurrien menpin baztanen izan den mugimenduik handiena, eta inongo dudik gabe erran daike proiektu hau baldintza galditu bazen karriketako presentziai eta lanai esker izan zela, dudik gabe bai. Aipatu duzu zu gion, sinergia hori, zuk Lander ere aipatzen zenitun arrakasta gako iezaintzu diren, badaude gehiago? Bai, bai, nik uste dut sinergia gehiago, nik uste dut, edozein borroka egiten duzun momentuten, hasteko borrokaietan beretan irabazten duzun esperientzia dago, egiten duzun harremanak, bertze borroketan dauden jendeak egiten diren harremanak arrase importanteak dire. Oroitzen dut, 2006 urte inguru hortaren ere Nafarroa bizirik nahi dugu, Nafar plataforma sortu zela, hau da, mugimendu guztien plataforma bat, edo plataformen plataforma moduko bat, mobilizazioak intziren Nafarro mailan. Nik uste dut, borroka hortaz gain, denbora hortan irabazten den esperientziak eta harremanek ikeragarrizko balioa eta indarra dutela bai borrokaietako eta bai personalki eta bai etorkizunera behire ere. Amaia, Lander? Ba, nik nire kasuan esango nuke intsumisioan behintzat oso ongi funtzionatu zuela humorea eta simpatia, ez? Azkenean konektatu zen jende askorekin hortatik, ez? Gure manifestazio guztia ziren oso alaiak, beti, bueno, ba, nik ikusten dut, ez? Azken urte hautako manifestaziotan aspergarritasun puntu batean bai, erori garela, eta garai hartan apurtu zen horrekin ere jendeak hainbeste gogoa zituela eta ba, bakoitzak bere etxean prestatzen zuen zeozer pintatzen zuen, ba, kartan bat, zeozer, eta beti koloretsu, umoretsu eta zaratatsu eta alde hortatik konektatu zen oso ongi, simpatiarekin, eta pensatzen dut oso importantea dela, jendeak ez du lan nahi sobera larritasuna handia eta ez, eta gure kasuan adibidez errepresioa bazela eta kartzelati pasa ginela hainbat eta hainbat, hala ere lortu genuen errepresioa
alaitasuna bihurtzen ere, eta nik uste hori gelditu zela giroan ere. Ulertzen zen alde batetik, represioa batzela eta horrekin horregatik mugitu bartzela, baino aldi berean ongi pasatzen genuen. Baita kartzelan ere batzuk. Bueno, bueno. Eta Maia, zuen kasuan arrakasta nola zein dagoa? Guztiz ados nago, ez dakit, egiteko era ezberdin horretatik, ez? Eta laitasuna eta beste ba festa edo giro hortatik, ba jendea pixka bat aktibatzen dela, ez? Eta gure kasuan adibidez, ba momentu hortan errepresio edo emakumeekiko bortxaketa horrekin emakume asko elkartzen ginen, ba ezakit, 70-60ko asanbladak egiten genituen eta emakume gazte asko sartu ginen hor, ez? Eta nik uste gako hoietako bat izan zela ere, ba bakoitza bazuela non parte hartu, ez? Ez era itxi batean hemen zaude eta goin behar duzu, baizik eta batalde ezberdinak sortu ziren, ekintza ezberdinak antolatzeko, komunikazioa egiteko eta ideia zaparradak atera, ez? Eta hortik nik uste arrakasta hortik dagoela, ez? Bakoitzak ba nahi duen lekuan egonda, ba daukan nahia hori aterata, ba hortik sortzen dela arrakasta. Eta nola lortzen da parte hartze hori? Zer bultzatzen du jendea parte hartzeetara? Ba, nik uste gure kasuan izan zen errepresio edo hortik ateratzen horri, ez? Amorru hori ateratzeko bidea ba izan zen, ba emakumeak elkartzea eta aldarrikatzea eta kalera ateratzea eta hori izan zen errepresio puntu hortatik, ba amorru hortatik, ba ateratzea eta sortzea. Eta azkenean lorpena hor egon da, ez? Hori proiektu hori edo lege proiektu hori ez zen aurrera eraman eta azkenean da, ba zuek aipatu zuen moduan ba, tera ginela kalera eta ikusi zegutela, ez? Hori ez genuela onartuko. Intsumisioaren kasuan adibidez, Lander, nola lortzen da konektatzea jendea? Alaitasuna esaten duzu gakoa dela, baina nola lortu? Nik uste dela energia kontua, bai, azkenean nola egiten duzun gauz bat, lortzen du, segunta ze energiarekin egiten duzun, lortzen duzu gauz bat edo beste. Noski, behar bat sentitu behar dela, ez? Gizarteak behar bat sentitu behar du feminismoan, nik oso garbi ikusten dut beharra hor dagoela eta gaur egun horren inguruan, feminismoaren inguruan, ba, kriston mugimendua dago, gazteria hor implikatu da, hor nik uste energia puntua dela, ez? Nahi bat, behar bat eta hori dena bateratu nahi izatea, ez? Jon, gehitu nahi diozu zerbait ere? Bai, bueno, uste gure kasuan importante izan zela Arrobia planteatzen zen, gainera Arrobia Zuberaskire Euskal Herriko Arrobia omniena izanen zen, lur eremu komunal batean zen, eta gainera Bazkaleku komunal bat. Bazkaleku hau da Baztango Bazkaleku importantena, nekazari haunitzei eragiten die, azinda haunitz sartzen da urtero, eta nekazaritzak zoritxarrez lehen zuen bezalako importantzik ez baldin bedu ere, ba oniken bere presentzia bazuen eta badu ere bai, eta zuzenean eraginen zuen nekazari haunitzei. Baina modu berian ere eraginen zuen, dudik gabe, ba, Baztango inguruei, paisajiai, eremu babestu bat zen, aldude mendi izena duen zekaren parte zen, ondotik Zilbetiko Arrobia egin nahi zuten eta eremu horren parte berdina dena. Eta nik uste dut hor, ba, lehen erran duten bezala, konektatu ginela jende desberdinak, ba, nekazariek, ekologistek, mendizaleak, beren inguruen baita zutenak, edo Baztango ekonomia bertze produzio mota batera, edo ez dakit nola erran, sare sozioproduktiboa erabat Arrobiaren menpera bideratu nahi zuten jende desberdinek, ez? Eta horrek, nik uste dut, hainbertze jende elkartu zirelaik, ikusten zen, nahiz eta instituzioetan etzen isladatzen, ba, Arrobiaren proiektuaren kontrakotasuna, karriketan arras nabarmena zen proiektu horren kontrakotasun ikeragarri zagoela, eta mugimendu guztietan beti erraten da importantena karrikek dela edo parte handi bat bai, baina kasu honetan erran daiteke karriketan irabazi zela bataia. Bai. Ba, hirukote, eskerrik asko zuen esperientziak ere gurekin parte hartzegatik, o partekatzegatik. Eskerrik asko. Unea iritsi da euskararen aldeko mugimenduak bere aktibismoa birpentsatzeko. Gizartea aldatzen ari da.
euskarri eta eredu berriak agertu zaizkigu. Esperientzia badugu eta ibilbidea ere bai. Eta horrek ematen digu aukera jakiteko zertan asmatu dugun eta zertan ez. Bidea eginez egiten da. Saiatuz asmatzen da. Ekinez irabazi egiten da. Baina batez ere herri mugimenduak beti izanen du akzioa erdigunean. Eutxi lagunok.